Eraitsitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek, aspiraturiko hizkuntzak, jazarritako nortasunak, errausturiko duintasunak, inauziriko etorkizunak, keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Berreraikitako bizitzek, berriz landatutako ametxek, iraupen ohitura berriek, menderakaiz diren pertsonek, keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Gaur, maiatzaren 3an nazioarteko prentsa askatasunaren eguna da. Eta Gernikatik, bere bombardaketaren 86. urtorren testuinguruan, ahotsa altzatu nahi dugu, Pablo González elantxobetar nabarnistar kasteren gatibutza salatu eta berehalako askatasuna aldarrikatzeko. Ez da kazetari bakarra gatazka guneetan atxilotu eta espetxeratua izan dela. Gaur egun, 10 kazetari daude, Pablo bezala hainbat errealetan preso. Honen aurrean, zera adierazi nahi dugu. Pabloren berehalako askatzea exigitzen dugula. Bere egoeragatik eskaturik Euskal Herrian bere urkoekin egotea ezinbestekoa baita. Prentsa askatasunen aurkako erasoa da. Gatazka guneetan sarri ibilitakoa da Pablo González. Eta horrelako testuinguruetan gertatzen dena, ezagutzeko eta informatzeko lan egiteko eskubidea eta gu informatuak izateko eskubidea dugu. Eta ulertezina da urte pasatxo honetan guztian bizitakoa. Elkartasuna adierazten diogu Pablori, bere senide eta hurbilekoei eta herrikideei. Beste herrialde bateko esarpen judizialpean gatibu egotea muturreko egoera bat da, eta oinarrizko eskubideak urratzen ari zaizkie. Free Pablo González kanpaina abiatu zuten hainbat kazetarik, tartean Euskal Herriko gazeta ugariren langileak. Eskaera batekin, argitu dezatela gertatutakoa eta berehala utz dezaten aske. Bat egiten dugu dinamikarekin. Kritika zorrotza plazaratu nahi dugu Europar Batasunak eta Espainiar Gobernu Zentralak aurkezten ari diren utzikeriagaitik. Besteak beste, Poloniari albideatzen ari dietelako oinarrizko eskubideen karta ez betetzea, nahiz eta dokumentu hori lotesle izan Europar Batasunako herrialde guztientzat. Horregaitik ozen diogu, aske nahi dugula Pablo González eta etxe nahi dugula. Pablo González, askatu! Eraitsitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek,
besteratutako ume